Ze gustatzen zuek elkarrekin egotea, eta nahi zuekin biziko. Ia, behartu egin nuela. Zer? Alizak eta Germanek beren arteko afiziala egin gotu egarko bian. Akabo gezurrak? Ez dago non hartzerik egin duena. Garesti ordainduko duzu egin duzuna. Hau zure amaiera izango da, itu? Ikertzen aritu naiz, eta itzara esaten duzuna. Izan konfiantza nigan. Ez da ikustatzen, zu triste ikustea. Gizale bezpokatu behar dugu. Informazioa behar dut. Petralanda kasuaren txosten teknikoa egin zuenarena. Elkar maite dugu eta elkarrekin biziko gara. Ez dugu Nekane oraindik topatu. Lasai. Nekane ez dago hilda ezta? Badakit Kandidoren eta zure artekoa. Zuri esker irabazi diot borroka Leonorri. Abel, osondo egin da Nekane.